Arratsaldean hemen gauz, Lekitzon Antzarre Unian. Hau Kosta Jakub potina, honekin izto zeinik. Urte bateaz ez gara goran zelakoa izan zen, baina bai 16 urteaz. Erosik nau potina 8.000 euro, 8.000 peseta pagata bakotxan. Hamabost urteaz nazten zara itzolapikuko dirua izten kaxa baten bakotxak itxiken duen 8.000 peseta. Por la estética. Eta potina erosik genduan. 16 urte geukan genutik etorten gara hona, 16 urte. Batu genea kuadrilla, potin bat lortu genduan, ipintxia. Ondarruan lortu genduen arrastero batetik. Eta hemen gauz, daia daukuz, berrota urte. Dabiltza zor, gomazko antzarrak ipintxia. Beste giro batzan. Zaskanean antzarra patzailea behituten zen beste urduritasun batea zainken gotzu, bera urduri da eta beste pelikula bat zen. Antzarrak askanean beren nerbizuak, giarrak eta horiko horro zeukazan. Hon ustelo dago. Baina, bueno, aldana. Alein antzarrak gogorra guazirien, bebai. Niondala 25 urte, joan itzen lelongo bidar antzarra hartzen. Antzarra zin gogorra guak handizia guazirien. Orduan hilda guazan, ja. Bueno, eta orduan 12-10 altzada egitin normala zan. Gaur egun ba ez da egiten, diferenti da. Gaur estriborretik bigarren erremuga. Txau, sorpresi. Hortxe. Laugarrena. Lehenengo 3 altzada bakarrik ino esan. Gero batez 8 da berzin altzabez. Horton flojo dauz. Aldanain dugu, akatzada bate. Bai, jode, nahikoa da. Zena zuen rekorra ba? 13. Eta nork egin da? Zuk? Bai, eta konta guzu zemat? Bai, igual ondala 20 urte, bai. Eta konta guzu zelako ezan antzar jokoa orain dela 13 urte? Hombre, ezberdina zan, ze igual beste giro bat eguan, ze orduan ondarrian izten zirian batelak, eta orduan ondarrian giro bat etxe zan, gero ondarretik uretara bota, mendik etorri, paseilloa. Orduan, bueno, beste giro bat zan. Hon igual, bueno, diferenti da. Denporak aldatu dira eta diferenti da. Hon portuan izten dira batelak, eta, bueno. Anazi azuten zan, ni ez. Ni hori naiz, kobarde ba naiz. Baina orain patroi, nola bait jefea hemen. Zer nahiago antzara rapatzaile ala patroi? Antzara rapatzaile. Zerrati da inberezia konta guzu? Bueno, askanien dira pertsona bizek agintzen da benak, ez da bai antzarra rapatzen doina eta bai patroia dizagintzen da benak. Da, bueno, ikusi zuen inoka zurik ez da beten, baina, bueno, azkain zuk agintzu zu, jetik zurik azuen bitu. Irutama oski jauki bidira, ezien dira gehi jauki. Nik irutama oskila espaldi pasen nuen zan. Da, gero bakotxan egin benei pitxendo ganetik. Momentuan nerviosi pitxen zara, baina gero tranquilotuta. Lehenengo, embarkazioa eta errekan gordeta. Landa baten, orduan ala joan, konpondu, pintxa, gu pintxa, 20 urtean ez du pintxa, baina, bueno. Gero ebizu, bajatu errekatik eta portura. Gaur goizien, zerbeza prepara, amaiketakoa, sosiedadien, da... Y lo que venga. Da, gero, bizarren bizu, barriro, igon errekara, daia gorde. Dirue alda izate balde be bai, edo guk, por ejemplo, landa batzuk kobratzen da bena gordetiarren, da gu, bueno, guk egun da 50 euro ordaintzen dugu gordetiarren, eta gero maz pintura, gehi... Ni 52 urte dugat eta ezagutu nuen umetan. Zan, potinien ez, zarra mobitzen zan. Diferenti ezan, ze orduan egoazan, 30 potin, gaur egun dauz 85, eta orduan potin bakotxa 2-3 bidar pasatzen zan, da...
diferenti izan, baina, bueno, denborak aldatzen doaz, eta onerako, txarrerako, moldan bizara. Lehen neskak ezin joaten, eta gaur egun, grasile, neska toaiaz, eta, bueno, badana, azkanianek gauzak aldatzen doiaz, eta, bueno, onerako izan. Aurten ez emata bat, 15 edo, eska, bueno, Zupentza hemen normalidadia egon dala, guk orain dela 15 urterun gendu lehenengo neska, haunen aizpa, eneko itzen aizperun genduan usue, da zan asikerako neska, Juan Sirina. Gitxi ikusten dire normalean, gehiago ikusi behar, ia animatzen dira, animatzen zarien. Mugialdetik. Betik, arrane gitxik. Bediatik etorri gara. Fitxetik, atikatik eta jatabetik. Abadinotik. Beti egoten gara metxen. Plana! Gauber artez, iluntzien 10 aldian bagoaz. Ambientien sartu eta ibili. Goizeko lehen orduetatik altza eta ia urdurri hotia. Motxikizimo gora, emozio gora. Zazu alkondari ezin topata, antzarretako prakak. Nire aita zegoen etxon eta 80 bat urte dauko, eta juergan ibili da, eta gaztik indabil. Antzarregunien altza da alkondarako 3 boto faltatia. Trauma. Ezen barrerik. Zekriston tromo bata. Bueno, azkanien... Hori da antzarreguna. Alako hori ez dau. Hone, dutxa bat hartu. Papela galdu pizkatxo. Datorren urtera arte.